Hau, zer moduz? Ipuin bat kontatuko dizuet. Decamerone. Decamerone txipia, bokatxorena. Gabriel Aresti itzuli zuen eta Pasolinik ere atera, sartu zuen bere pelikulan. Bueno, badakizu hor Decameron horretan ipuin pila bat daudela, ipuin bat da, hau. Zaldia behorrarekin. Horrendik moldaketa txiki bat egin dut eta zaldia eta behorra desagertzen dira, ez dira agertzen. Horrela da gutxi gora Orain ez dela asko, Napolesen. Gizon, pobre bat, Peronela. Peronela izeneko andre eder batekin esposaturik zegoen. Giuseppe. Mutil galan bat. Giuseppe Galina zeritzana. Peronela hura ikusirik hartaz amoratu zen. Eta haren sekretuak irabazten jakin zuen. Eta elkarrekin egon ahal izatekotz, hau pentsatu zuten. Ezen senarra lanera joateko etxetik irteten ikusi bezain fitez, Giuseppe barrura sartuko zela. Eta horrela egin zuten maiz. Baina egun batez, Peronela Giuseppe-rekin ez zegoela, senarra gauera arte itzultzeko oiturarik ez bazuen ere, lehenago bihurtu zen. Peronela, ireki izan atea, Peronela, neu nau. Peronelak bere senarra entzun zuenean, honela erran zuen. Ai, Giuseppe maitea, ara non ene senarra, deabroak eraman dezala, lehenago bueltatu den, beste remediorik ez dagoen ezkero, kupel horretan zaharra di, eta irekitzera joanen natzaio ni. Giuseppe? Kupel zahar horretan sartu zen. Eta Peronela senarrari, baina nola bueltatu aiz hain goiz, egun ez duk lanik egin behar. Eta ni bitartean gau eta egun arilketan, ai ene pobrea, nola biziko garen. Senarrak konsolatu zuen. Andre, ez adi trista jainkoarren. Izan ere, berri hon bat ematera, itzulia naun etxera. Bai, ogia etxera ekartzeko modua bilatu eta tomatu dinot. Ezen gure kupel zahar hori saldu bai dinot. Bai. Eta haren truke, bost florin urre emanen denaute. Gure kupelaz saldu eta bost florin bakarrik zazpitan saldu dela aukat nik gizon on bati kupela barruan sartuta zegok orain sendoa eta ondo egina ote dagoen ikusten atorre hemen agoen ezkero eta gure negozioak trata adi. Senarra biziki postu zen. Zazpi florin. Giuseppek Peronelaren eleak entzun zituen eta kupelatik atera zen, jailiz egin zen. Ongi egina iruditzen zaidan kupela, bai. Baina hain dago kutsaturik zikinkeria ustel batez, ezen ezin erospaitezak eta lehenago garbitzen espaiterautazue. Ez bedi horregatik tratua gal, ene senarrak garbituko baitu osorik. Eta kupela barruan sartu zen gizona eta garbitzen hasi zen. Eta Peronelak, bere senarrak zer egiten zuen jakin nahi izan balu bezala, kupelaren ahotik sartu zuen burua, eta lepoa, eta soina ere sartu zuen. Eta horrela hitz egiten hasi zen, hori garbiezak, eta hori, eta beste hori, eta bea ezak horre ere pixka bat gelditzen dela. Eta Peronela, horrela zegoela, Giuseppe. Bere gutizia ez baitzuen guztiz bete senarra etzenean. Nahi bezala beteko ez zuela oharturik.
ahal bezala betetzea erabaki zuen. Eta Anderearen atzean jarrita, berak kupelaren ahoa estaltzen zuen bitartean, burura eraman zuen bere mutil naia. Eta kupelaren garbik eta bukatu zenean bertan, oai, bukatu zuten. Banandu egin ziren, Anderea burua atera zuen kupelatik. Eta gizona ere jalgi zen. Ire gustora garbiturik ote dagoen bea ezak. Giuseppek behatu zuen, bai? Baietz erran zuen. Zazpi florinak pagatu zituen. Eta kupela etxera eraman zezotela agindu zuen. Eta alan ez bazan, zarna zatela kalabazan. Ipuin txit barregarriak kontatu ditut. Etxeko sofan. Apa.